zure izena da? Iker. Eta zein da eskatu duzun ametsa? Nire lehengusua, bera lehen itzen zeban kartin. Bai. Eta egun baten, bera itzen zen txapelketak eta lan parte hartu. Eta egun baten, Josean Paretan kontra. Istripo izan zen? Bai, istripo. Eta bere kotxea bapurtu nintzen. Eta ni nahi dut bera egitea berriz egun bat kartinetan egitea. Lehengusua kartinean ikusi nahi duzu berriro, kartin zirkuito batean. Bai, jolazen bezkan nire egin oso zero lan. Asko gustatzen zaio kartina? Bai, bera itxuan txapelketak eta lan eta trofeo pila bat dakatxian. Karreretan zeinek laguntzen zion lehengusuari? Nire tio edo bere entrenadore. Entrenatzailea eta guzti ibiltzen zen? Gusto baietz. Nahiko profesionala zan, orduan? Bai, izan hona. Hori bai. Bete daiteken amets bat uste duzu dela kartinarena? Ni uste baietz. Oso ondo, Iker. Zerrik asko. Eskerrik asko. Ikerri bere ametsa aukeratua izan dela esan behar diogu. Ambulatoriora dator gurasoekin, eta Madariaga doktorearekin egingo du topo. Ea nola erreakzionatzen duen. Zan diot, gau daukala revision bat. Eta holan ekarri dugu engainota, ekarri dugu Ikerreri. Kaixo? Iker, ez da? Bai. Ze moduz? Ondo. Zer, ambulatoriora? Nire ambulatoriora. Bakizu batzutan, telebista aurkezle, beste batzutan mediku. Baina gaur aurkezle. Eta sendatu ez zaitu sendatuko. Baina espero dut, posi jartzea. Bakizu zergatik? Zure ametsa aukeratu dugulako. Bai, tia. Bai. Bihotz hori, a ver. Ai, ama! Bai. Posarren. Nahiago dut, Xabier kasetaria izatea medikoa baino. Gaur ez dakit daukasun zita engainatuta etorri zara. Ez gizurra da. Barkatu maitia. Ez dago zitarik medikuekin. Gurekin zatoz. Bai. Urte asko dira Julen ez dela kartin zirkuito batera etorri. Istripua izan zuen eta horregatik ibiltzeari utzi zion. Eta gero, lasterketa guztietara laguntzen zion tio, hil zen beste istripu batean. Barrua mugituko dio une honek. Julen ikusi dut oso emozionatuta, zetxik. Azkenian Julen da dana bihotza. Orduan, klaro, ezaban espero bat ere. Julenen senideak eta lagunak hemen daude, baita nojatik etorritako aiton amonak ere. Haze momentu unkigarria. Tamalez, lasterketa guztietara laguntzen zion tio Javi falta da. Nire anaia bai etortzen zan betik ez dago gurekin, zetxik istripu batian hilin zan, baina betik etortzen zan karrera guztietara, eta gurekin etortzen zan betik. Eta guzti hau Ikerri esker, Apa, Julen. Pues, handia zauden, Ander Bilarina bera ere. Txikea zinen eta orain, baina handiagoa. Crecido un poco. Hori kasko daukazu eta nire monoa eta lasterketa bat egingo dugu. Nahi baduzu? Vale, perfecto. Orain pistan dena eman behar duzu? Bai, a ber, albalin badau bentze bai. Albalin badau bentze bai, ez da? Bueno, Iker, beste patxoa. Eta iritsi da momentua. Julen aspaldiko partez kar batean sartu eta zirkuituan gozatzeko momentua. Noiztik ez gara ikusten? Dala igual, isa marurte. Joder. Isa marurte, bai. Hola zinen, orain ja, ni baino handiagoa. Julen, hemen kaskoa prest, monoa janzten, pista zapaltzen, ze oroitzapen datoz. Dana onak. Danak onak. Hemen momentu hon asko pasatzen dituen. Bai, asko.
asko. Eta malkoari eutxi ezinik zaude. Bai, Zergatik? emozioak. Denak emozioak. Jode. Uniformea ezin hobeto datorkizu. Bai, jode. Kaskoa jarri, Bueno, eta orain Ander bezalako handi batekin lasterketa egiteko prest. Ez nago alturan. Nik ez Bai, nago bai, alturan. badago. Julen, prest? Bai? Hau da unea. Julen Kabo eta Ander Vilariño handiak Olaberriako zirkuitoan. Leia sanoa beti, adi semaforoari eta aurrera! Hau izan da, Gaztarora bueltatzen bezala, zela ez dut ikusi bera 10 urtetan pilotatzen. Bai, oso pozagarria, 8 urte pasata gero, gauzak berriztu eta, oso osagarria eta oso politia. Súper emocionados porque hemos venido muchas veces a verle correr y hace años que no lo veíamos y hoy ha sido un día especial, que no lo olvidaremos jamás en la vida. Leia sanoa eta maitasunez betea. Oroitzapenean betiko geratuko zaien momentua aztezin. Julen, zer nolako esperientzia izan da? Berriz ere zirkuitoan, Pasada, eta azkenian zan lehen bezala dana. oroitzapen onak denak. Bai, pasada. Hau podium batekin ospatu beharko da. Bai, Bai? bai. Ba, hartu zure lekua. Txapeldunaren lekua. Guztien artean handiena. Azkenian hau dana, da zuen gatzik oso importantiak zarete, eta dion gaitzik. Eskerrik asko. Asko gustatu jat, azkenian Julenek ez, azkenengo hitza, izan dala nire anaia, hori gogoratzen ez, politxo izan da bai. Cuando he visto que mi nieto ha mirado al cielo y ha nombrado a mi hijo, pues yo, para mí, sé que mi hijo ha estado aquí con nosotros. Eta Iker, bai. Ezagaztu Iker, berari esker izan dela korakia. Eta orain artekoa nahikoa sorpresa ez bazen, Albak beren eskalagunak eman dio azkena. Loreekin dena da ederragoa. Kriston sorpresa emon didate eta negare egin dut eta ez daukat hitzik. Eskerrik asko familiari eta Ikerri hau dana antolatzagatik. Hemen bukatzen da Ikerren ametsa. Iker pozik, Julen pozik, eta familia eta lagunak ere ikusten dituzue. Pozik. Zirkuitoa gaurkoan emozioz bete dugu.